Miguel Torres, filosofian lizentziatua eta doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta bertan ere filosofia saileko irakasle laguntzailea da. Klase ematen du letretako, lan harremanetako eta gizarte laneko hezkuntzako filosofia eta antropologiako fakultateetan eta esperientzia geletan. Bere ikerketa lana filosofia moralaren eta etika aplikatuen eremuan oinarritu da, bereziki animalen kontsiderazio moralarekin zerikusia duten gai moralen azterketan. Torresen argitalpenen artean aurki ditzakegu Poder Animal liburua eta kapitulu eta artikulu batzuk estatuko eta nazioarteko aldizkarietan. Gainera, Aktibaite ikerketa taldeko kidea da, eta EALON ikerketa proiektuaren parte da. Itza duzun, Mikel, nahi duzunean, mila esker zure parte hartzeagatik. Vale, perfecto. Ondo entzuten da? Bai. Bueno, egun hone guztioi, eta esker mila etortzeagatik, esker mila aurkezpenagatik. Hasi baino lehen, eskerrak eman nahiko nizkioke Euskal Herriko Unibertsitateari eta bereziki gizarte eta komunikazio zientzien fakultateari gu hartzeagatik eta kongresua antolatzeko leku eskaintzeagatik, baita ere noski animalia ikasketa kritikoen kongresuaren antolakuntzari, Olatzi, Leireri, Ireneri eta beste guztiei kongresu bikaina hau antolatzeagatik, zorionak, badakit lan handia egin duzuela kongresua antolatzeko, eta hor eta plazer handi bat da kongresua lehendabiziko hitzaldi honekin irekitzea. Gero, esker mila baita ere noski Ireneri lan mardula hartzeagatik hitzaldia euskaratik gaztelerara itzultzeko, batzutan edo askotan azkar hitz egiteko joera daukat, beraz, espero dut lan handiegia ez ematea, baina esker mila bihotzez. Eta azkenik, mila esker baita ere, hemen aurrean kongresuan parte hartzen ari zareten guztioi, eta noski interneten bidez kongresua jarraitzen ari zareten guztioi ere, esker mila interesagatik, bai? Bueno, hitzaldiaren helburua kontutan izan da animalien ikasketa kritikoen lehendabiziko kongresua dela eta kongresuko lehendabiziko hitzaldia dela. Pentsatzen jarri nintzenean, erabaki nuen interesgarria izan zitekeela animalien etikarekin edo espeziismoaren kritikarekin lotutako oinarrizko ideia edo argudio batzuk aurkeztea izan zitekeela helburu egokia, bai? Zentzu horretan, uste dut, edo beldur naiz ez dudala ezer izugarri berria kontatuko dudan guztia nahiko ezaguna da, baina espero dut gutxienez kongresuari sarrera bezala, zuek ikuseok baliotsua aurkitzea, bai? Orduan, hemen daukazue pixka bat hitzaldiaren egitura orokorra, bai? Lehendabizi arazo orokorra aurkezten saiatuko naiz eta definitzen antropozentrismo morala. Gero jarraituko dute antropozentrismo morala justifikatzeko eskaini diren irizpide batzuk azaltzen eta horiek kritikatzen. Gero saiatuko naiz azaltzen zergatik espeziismoa diskriminazio onartezina den, eta saiatuko naiz baita ere nire ideiak zuzeneak baldin badira eta espeziismoa moralki onartezina baldin bada, espeziismoa baztertzeak izan dezakeen implikazio batzuk zehazten saiatuko nahi, eta azkenik hitzaldiaren ondorio orokorrak laburbiltzen saiatuko naiz, bale? Baina, hitzaldiarekin edo edukiekin hasi baino lehen gustatuko litzaidake, posible baldin bada, eta denak ondo funtzionatzen baldin badu, bideo labur bat ikusten hastea, bai? Bideoa ingelesez dago, baina lasai, ez da bereziki garrantzitsua audioa, eta uste dut irudiarekin nahikoa dela ikusteko eta ulertzeko bideoan gertatzen dira. Bideo laburra da, 40 segundu besterik ez dira, beraz ikusten dugu eta jarraitzen dugu. An RSPCA investigation has been launched as they seek a woman who was captured on CCTV throwing a kitten into a wheelie bin. This extraordinary footage, taken from security cameras outside a house in the Stoke area of Coventry, shows a grey-haired woman stroking the owner of the cat before looking over her shoulder and dumping her into the bin.
despite remaining trapped for 15 hours, the kitten survived unharmed and is recovering well. Vale. Beraz, bideoan azaltzen den emakumea katu horrekin egunero gurutzatzen omen zen, berez katua. Barkatu. Katu hori, bera uzoki den katua zen, eta normalean, katuarekin gurutzatzen zenean, katua lastantzen zuen, eta baina egunin horretan, antza denez, pentsatu zuen katua, zakarrontzira botatzea divertigarria izan zitekela, bai? Eta bideoan ikusi dugun bezala, katua hartu zuen eta zakar kontainerera bota egin zuen. Katuak 15 egun eman zituen, 15 ordu eman zituen zakar kontainerrean sartuta, jabeek aurkitu zuten arte eta kontainerretik atera zuten arte, bai? Bideoa eta irudiak publikoak egin zirenean, emakumeak kritika latzak jasan zituen eta jendeak telefonoz deitzen zuen etxera, interneten kriston kritikak jasan zituen, Facebooken taldeak sortu zinen eta sinadura eskaerak esanez emakume hau Hitler baino gaiztoagoa da, eta horako gauzak bai. Baina emakumeak azkenean epaiketa bat jasan zuen, eta 250 librako izuna jarri zioten, bai? Eta izuna jarri zioten animalia bati beharrezkoa ez den sufrimendua eragiteagatik, bai? Horrek planteatzen duen auzi interesgarri bat da ze sufrimendu, edo animalien ze sufrimendu dira beharrezkoak eta zeintzuk ez, eta zergatik, bai? Nik ez dut asko sakonduko gai honetan, baina orokorrean esango nuke animaliek gure munduan jasaten dituzten sufrimendu gehienak ez direla beharrezkoak eta ondorioz gure betebehar morala dela ahal dugun neurrian behintzat animalien sufrimenduak murriztea, bai? Eta adibidez, karetik aurkitzen ditugun txakurrak edo katuak bazakarrontzira ez botatzea, baina ez hori bakar, bai? Orduan, hitzaldian justifikatzen saiatuko naiz zergatik emakume horrek egin zuena inmorala den edo gaizki dagoen eta ze argudio planteatu ditzakegun horrelako jokabideak kritikatzeko. Bai. Funtsezko arazoa antropozentrismo morala dela esango nuke. Bai? Baina antropozentrismo morala definitu baino lehen, duko litzaidake aurkeztea hitzaldiarekin erantzuna dituan galdera nagusiak, bai? Lehendabizikoa izango litzateke, nolako garrantzi morala daukate gizakion interesak, bai? Existitu daitezkeen gainontzeko interesekin konparatuta, gizakiok badakigu interesak dauzkagula, interes desberdinak eduki ditzakegu, bat izan daiteke ez sufritzeko interesa, baina baita ere divertitzeko interesa izan dezakegu, emakume horrek momentu batean divertitzeko interesa izan zuen eta katu hartu zuen eta zakarrontzira, edo zakar kontainera bota zuen, bai? Orduan, lehenengo galdera, nolako garrantzia morala daukate gizakion interesak existitu daiteken beste interesekin alderatuta, horrek implikatzen du edo planteatzen duen galdera da, ze gauzek dauzkate interesak, baita ere onartzen baldin badugu, eta hori defenditzen saiatuko naiz, animalia batzuk edo animalia askok interesak dauzkatela. Planteatu ezakegun galdera da, nolako garrantzi morala daukate gizakion interesak animalien interesekin alderatuta, eta azkenik erantzuna duan galdera da ze implikazio teoriko eta praktiko ditu animalien interesak, gizakion interesak berain garrantzitsuak direla ondorioztatzea. Baiz hori izango da justifikatzen edo defendatzen saiatuko naizena. Galdera zaiak dira, badakit, galdera hauek erantzutea ez da erreza, nire erantzunak ez dira egia absolutuak, inolaz ere, behin-behineko erantzunak dira, baina eztabaidagarriak izan arren, saiatuko naiz justifikatzen gizakion interesak eta animalion interesak garrantzi berdina daukatela, bale? Ondo. Orduan, neurrendu batean, egingo duan hitzaldian, antropozentrismo morala kritikatzea izango da, bai? Baina orduan, zer da antropozentrismo morala? Antropozentrismo moralaren arabera, gizakion interesak existitzen diren edo existitu daitezkeen gainontzeko interesak baino garrantzitsuagoak dira, bai? Orduan, gizakion interesek antropozentristen arabera lehentasun absolutua merezi dute. Gure interesak dira munduan, unibertsoan existitzen diren gauza garrantzitsuenak eta ondorioz horiek asetzeko ia edozer gauza egin dezakegu, bai?
Orokorrean, ez dakite zuen kasuan, baina orokorrean esango nuke nire testuinguruan, bai, lan testuinguruan edo testuinguru akademikoan, bai, eguneroko bizitzan, hori dela jende gehienak defendatzen duen ikuspegia. Nire inguruko jende gehienak uste du gizakien interesek lehentasuna daukatela, ba, adibidez, animalien interesekin alderatu. Bai? Baina nik esango nuke ikuspegi jerarkiko hori, ikuspegi moral okerra, bai? Ikuspegi jerarkiko horren arabera, irudian ikusten dugun bezala, ba, iruki bat edo jerarkia bat dago, zeinean irukiaren erpinean edo goiko aldean gizakien, edo inkluso batzuk esango luketen gizonen interesak daude, eta gero horien azpian ba, animalien interesak eta bat, baina nik esango nuke ikuspegi hori okerra dela, eta pizkanaka gutxienez saiatu beharko ginatekela nolabaiteko ikuspegi jerarkiko horietatik pasatzen nolabaiteko sare batean oinarritutako ikuspegi batera, bai? Hor eskuineko irudian ikusten duzuen ikuspegi batera. Eta ondorioztatzera ba, gizakion interesak garrantzitsuak direla, bai, baina ez direla gainontzeko animalia askoren interesak baino garrantzitsuagoak, bai? Orduan, hitzaldiaren helburua azken finean antropozentrismo morala kritikatzea izango da. Orduan, ze irizpide edo ze arrazoi eman izan dira historian zehar edo filosofian, bai, antropozentrismo morala justifikatzeko. Irizpide ezberdinak eskaini dira, bai? Irizpideak zehatzak azaldu baino lehen, lehendabizi gustatuko litzaidake Aristotelesen aipu bat irakurtzea edo aipatzea, bai? Gaurko hitzaldirako Aristoteles aukeratu dut, baina bueno, beste filosofo desberdin batzuk aukeratu nitzaken, ze filosofiaren historian, utxez mendebaldeko filosofiaren historian, antropozentrismo morala izan da ikuspegi nagusia, bai? Filosofo gehienek pentsatu izan dute historian zehar gizakion interesek lehentasuna daukatela existitu daitezkeen gainontzeko interesekin alderatuta, bai? Eta orduan, politikaren pasarte ospetsu honetan Aristotelesek esaten dio. Bueno, naturan landareak animalientzako existitzen dira eta animaliak gizakien onurarako. Etxekoak lanerako eta janari gisa erabiliak izateko. Eta basatiak, guztiak ez bada gehienak behintzat, janari gisa erabiliak izateko eta beste laguntza batzuetarako. Jantziak eta bestelako tresnak lortzeko. Hortaz, naturak ez duen ez ezer imperfektua edo utxala egiten, beharrezkoa da izaki hori guztiak gizakien erabilerarako existitzen. Hori da Aristotelesek politikan esaten diguna. Egia da Aristotelesen animalien inguruko ikuspegia pasarte honek adierazten duena, baina desente komplikatuagoa dela, baina egia da ere Aristotelesek antropozentrismo morala defenditu zuela argi eta garbi, bai? Eta esan dudan bezala, Aristoteles aukeratu dut, eta pentsatu dezakegu, bueno, hau antzinako filosofoa da, gauzak asko aldatu dira gaur egun, baina erdiaroan Santo Tomasek berdina defendatzen zuen, modernitatean Descartesek berdina aldarrikatzen zuen, ilustrazioan Kantek ideia berdina, argudio pizka bat ezberdinekin, baina defendatu zuen, eta filosofia garaikian, izateak, Rawls bezalako autore handi batek ere antropozentrismo morala inolako problemari gabe onartzen zuen, edo defenditzen zuen, bai? Beraz, noski, tradizio intelektual, edo mendebaldean tradizio intelektual handi bat egon da antropozentrismo morala justifikatzen, eta zentzu horretan ez da batere txuldigarria, nire inguruko jende gehiena, eta inkluso testuinguru akademikoan, nik ezagutzen duan jende gehienak ere, antropozentrismo morala defenditzea, bai? Baina, bueno, ze arrazoi edo ze irizpide, ze argudio, ze justifikazio, eman dituzte, edo ematen dira antropozentrismo morala justifikatzeko. Orokorrean, bi taldetan bereizi ohi dira, bai? Lehendabizi daude definizioaren bidezkoak, eta gero daude ezaugarri zehatzak aipatzen dituzte, bai? Definizioaren bidezko defentsek egiten dutena, da inolako justifikaziorik ez eman. Bai, aurre suposatutzat hartzen dute gizakion interesek lehentasuna merezi dutela, eta orduan ez dute uste inolako justifikaziorik eskaini behar dutenik ondorioztatzeko gizakiak animaliak baino garrantzitsuagoak garela, edo gizakion interesak animalien interesak baino garrantzitsuagoak direla. Bai? Noski, nire ikuspegian, teoria edo tesi ikuspegi hauek onartezinak dira, bai? Zergatik, azken finean,
aurre suposatzen dutelako edo onartzen dutelako eztabaidatu nahi duguna, bai? Noski, aurre suposatzen baldin baduzu, gizakion interesak, animalien interesak baino garrantzitsuagoak direla, ondorioztatzen duzu, noski, gizakion interesak garrantzitsuagoak direla, vale. Baina hori eztabaidatu nahi dugu, bai? Beraz, inolako arrazoirik edo argudiorik eman gabe antropozentrismo morala defenditzea, nire iritziz, gutxienez testuinguru akademiko batean, ez litzateke onartu behar, bai? Beraz, orduan beste taldera joan behar gara, bai? Nolabaiteko arrazoiak edo irizpideak eskaintzen dituztenak antropozentrismo morala justifikatzeko. Eta hauek bi azpitaldetan bereizi ohi dira. Daude, frogatu ezin diren irizpideak erabiltzen dituztenak, eta frogatu daitezken irizpideak erabiltzen dituztenak, bai? Frogatu ezin diren irizpideak erabiltzen dituztenak, adibidez esaten dute, erabiltzen dituzte irizpide bezala, arima ieskorra edukitzea, edo jainkoarekin harreman berezia edukitzea, edo naturarengatik aukeratuak suertatu izana, orduan ideia edo argudioa izango litzateke. Bueno, gizakiok arima ieskorra daukagu, animaliek. Ez daukate arima ieskorrik, eta orduan gizakion interesak garrantzitsuagoak dira. Edo gizakiok jainkoarekin harreman berezi bat daukagu, jainkoaren itxurara eginak izan garelako, animaliak ez dira jainkoaren itxurara egin, ez daukate harreman berezi hori animaliek jainkoarekin, eta ondorioz, gizakion interesak garrantzitsuagoak dira. Jainkoak horrela nahi izan duela. Horrelako argudioak erabiltzen dituzte, bai? Nire iritziz, gutxienez testuinguru akademiko laiko batean, argudio horiek ez lukete balioko, edo ukatu beharko genituzke, bai? Zergatik, azkenean, ematen dituzten justifikazioak ondorioztatzeko gizakiak, animaliak baino garrantzitsuagoak garela, ezin dira frogatu. Orduan, zer gertatzen da, ni bezala, arima ieskorretan sinesten ez baldin baduzu, bai? Orduan, niri norbaitek esatea, eske guk arima ieskorra daukagu, eta ondorioz gure interesak garrantzitsuagoak dira. Eta animaliak ez, vale, eske nik ez dut arima ieskorretan sinesten, bai? Eta zuk ez daukazu, esango nuke, arima ieskorrak existitzen direla, justifikatzeko edo ondorioztatzeko inolako frogarik, bai? Orduan, ikuspegi hauek alde batera, baztertu beharko genituzke, baita ere, ez bakarrik ikuspegi religiosoak, baizik baita ere, adibidez naturarengatik aukeratuak suertatu izanaren irizpidea, bai, Aristotelesek neurri batean horrelako irizpidea erabiltzen zuen, lehen irakurri dudan aipuan, bai, baina, zeinek erabakitzen du naturak nor aukeratu duen, zergatik aukeratu gaituen, bai, hori ezin da frogatu, tesi metafisiko froga ezina da, bai? Beraz, nire iritziz ikuspegi hauek baztertu behar ditugu, eta ondorioz, esango nuke interesgarriak, edo benetan pena merezi duten irizpideak edo ikuspegiak direla frogatu daitezken gaitasunetara edo harremanetara jotzen zuzentzen diren irizpideak, bai? Horiek esaten dutena da, gizakiok badauzkagula gaitasun kognitibo berezi batzuk edo zehatz batzuk animaliengatik bereizten gaituztenak, izan daiteke agentzia morala, izan daiteke inteligentzia, izan daiteke hizkuntzaren erabilera, kultura daukagula eta animaliek ez, horrelako irizpideak erabiltzen dituzte, bai? Edo bestela esaten dutena da, harreman bereziak ditugula, gure artean, bai? Eta harreman horiek animaliekin ezin ditugula eduki, eta ondorioz horrek inplikatzen duela, gizakion interesak garrantzitsuagoak direla. Eta harreman horien artean, aipatzen dituzte, elkartasuna, edo simpatia, botere harremanak, eta bar. Orduan, ideia izango litzateke, gizakion interesak, animalien interesak baino garrantzitsuagoak dira, gizakiak, animaliak baino inteligenteagoak garelako, bai? Eta ondorioz, horrek gure interesei lehentasuna ematen die. Edo, ideia harremanetara pasatuz izango litzateke. Eske gizakiok, gure artean, simpatia edo elkartasun harremanak dauzkagu, eta animaliekin ezin ditugu harreman berezi horiek eduki, edo gutxienez ez animalia guztiekin, eta horrek inplikatzen du gizakien interesek lehentasuna merezi dutela. Edo, boterera jotzen dutenek esaten dute, eske gizakiok animaliak menperatzeko boterea edo gaitasuna daukagu, beraiek baino garapen teknologiko askoz handiagoa daukagulako, eta ondorioz, justifikatuta dago, guk animaliak menperatzea eta ondorioz gure interesek lehentasuna edukitzea, bai? Eta esaten dutena da, gizakiok ez daukagu beste gizaki guztiak menperatzeko edo dominatzeko gaitasuna, bai? Eta ondorioz, gizakion interesek lehentasun berdina merezi dute, baina animalien interesek gizakien interesak baino gutxiago merezi dute, bai? Ederki, orduan,
ikuspegi hauek frogatu daitezkenak, gaitasun kognitiboetara jotzen zuzentzen direnak edo harreman berezietara jotzen dutenak justifikagarriak dira, justifikazio honak dira, nire iritziz ez, bai? Eta hori da hitzaldian edo orain esplikatzen saiatuko naizena. Baina argudioetara edo arrazoietara joan aurretik ustetuko litzaidake Aristotelesekin pixka bat kontrastea egiteko eta ikusteko filosofiaren historian dena, ez dela izan Aristotelesek aipatzen zuen bezain iluna, Bentamen aipu ezagun bat irakurtzea, bai? Hemen daukazue Jeremy Bentham, 18. mendeko filosofo jurista ingelesa, eta berak antropozentrismo morala neurri batean edo gutxienez liburu bateko oinuar honetan zalantzan jarri zuen, bai? Eta Benthamek, aurrekariak daude ideiarenak, filosofiaren historia, baina ezagunena Benthamen formulazioa da, Benthamek ideia iraultzaile bat izan zuen, bai? Orduan, guazen irakurtzera Benthamen hitzak. Esaten digu, litekeena da eguna ailegatzea zeinean animaliek tiraniagatik soilik ukatu izan zaizkien eskubideak eskuratuko dituzte. Frantsesek ulertu dute larruazaleko belztasuna ez dela arrazoi nahikoa gizaki bat torturatzaile baten gutiziaren menpe usteko. Egun batean, agian, onartuko da, hanka kopurua larruazalean hileak edukitzea, ala os sakrumaren amaiera ere ez direla aski sentitzeko gaitasuna duen izaki bat egoera berdinean usteko. Eta ben dator zati garrantzitsuera nire iritziz. Garrantzitsua den auzia ez da arrazoitzeko gaitasuna daukate, edo hitz egiteko gaitasuna daukate, baizik sufritzeko gaitasuna daukate, bai? Beraz, pasarte honetan, Benthamek egiten duena, ja, da gaitasun kognitiboei, edo antropozentrismoa defendatzeko gaitasun kognitiboetara joatea kritikatzen du, bai? Aipu hau animalien etikaren munduan ibiltzen baldin bazarete, seguro ezagutzen zenutela, animalien etikako liburu, artikulo eta hitzaldi guztietan, edo ia guztietan azaltzen den aipua da, hitzaldi hau ikusten duzunez ez da salbuespen bat, bai? Baina Benthamek ideia potente bat dauka hemen, bai? Benthamek berez interesgarria da, Bentham arrazakeriara jotzen duela animalien diskriminazioak kritikatzeko, bai? Eta orduan egiten duena neurrandi batean, da esatea, haizu, frantsesek deskubritu dute arrazakeria gaizki dagoela, bai? Hori esaten du aipuan, eta esaten dugu, baina ailegatuko da egun bat zeinan beste guztiok ere deskubrituko dugu arrazakeria inmorala den bezala edo diskriminazio onartezina den bezala animaliak beraien espezie partaidetzagatik diskriminatzea, ere inmorala dela denok ondorioztatuko du. Bai, beraz egiten duela da nolabait analogia bat arrazakeriarekin, sexismoarekin eta espezismoaren artean. Bai, eta esaten dugu, gaizki daude edo inmoralak dira, zergatik irudian ikusten dugu, denak diskriminazioak dira. Bai? Orduan, puntu honetan interesgarria izan daiteke diskriminazioaren kontzeptuari buruz pixka bat pentsatzea. Bai? Orduan, lehendabizi egingo duena izango da, espezismoa definituz, hemen ari naiz espezismoa gora, espezismoa bera, baina oraindik ez dut espezismoa definitu, bera saiatuko naiz espezismoa definitzen, eta gero saiatuko naiz azaltzen pixka bat zeintzuk diren diskriminazioaren ezaugarriak, zer da diskriminazio bat, eta gero azaltzen zergatik diskriminazio batzuk inmoralak dira, bai? Orduan, espezismoa lehendabizi. Bueno, jakingo duzue, baina espezismoa terminoa Richard Ryderrek sortu zuen, 1970 urtean, bai, baina espezismoa zer da? Espezismoa azken finean da, espezie bateko edo batzuetako partaideak ez izateagatik banakoak diskriminatzea. Hori da espezista izatea, bai? Arrazistek egiten dutena zer da? Diskriminatzen dituzte pertsona batzuk, beraien arrazarengatik, bai? Espezistek egiten dutena zer da? Diskriminatzen dituzte izaki batzuk, animalia batzuk, kasu honetan, espezie bateko edo batzuetako kideak izateagatik, bai? Hori da espezistek egiten dutena. Espezismoa, dakigun bezala, gure gizarteetan, tamales, esango nuke, oso zabalduta dagoen fenomenoa da, aurpegi ezberdin asko dituen fenomenoa da, espezismoa ikusi dezakegu gure divertitzeko moduetan, gure herriko jaietan espezismoa ikusi dezakegu, ni adibez Iruñekoa naiz, eta Iruña munduan ezaguna da, nagusiki, urtero,
zezenketak eta antxierroak antolatzen dituelako, bai? Beraz, gure divertitzeko moduan espezismoa ikusi dezakegu, baina baita ere gure elikatzeko moduan, gure zientzia egiteko moduan espezismoa dago, bai? Animaliekin esperimentu zientifikoak egiten ditugunean, beraz, espezismoak aurpegi desberdin asko dauzka gure gizartean. Eta noski, espezismoa kezkagarria da, animalia askorentzat kaltegarria delako eta animaliei sufrimendu handiak eragiten dizkielako, bai? Espezismo mota desberdin asko egon daitezke, nik esango nuke gure gizartean nagusi den espezismo mota antropozentrismo morala dela, gizakion interesei gainontzeko animalien interesekin alderatuz lehentasuna eskaintzea, baina beste espezismo mota egon daitezke baita ere, bai? Adibidez, txakur baten interesei, nizerdak, sagu baten interesekin alderatuz lehentasuna eskaintzen diagunean, hori ere espezista izatea da, bai? Baina nik esango nuke, gure gizartean nagusi dena antropozentrismo morala dela, bai? Eta orduan, espezismo azkenean diskriminazioa da. Baina orduan, pentsatu behar dugu pixka bat, zer dira diskriminazioak, bai? Zer da diskriminazio bat, eta zer bilakatzen du diskriminazio bat inmorala. Orduan, diskriminazioak orokorrean bi ezaugarri nagusi edo hiru ezaugarri nagusi dauzkate, bai? Diskriminazioa konparaketan oinarritzen da, bai? Diskriminatzen duten pertsonek egiten dutena da, antzekoak izan da, batzuk besteak baino okerrago tratatzea edo gutxiago kontsideratzea, bai? Horrek implikatzen du diskriminazioa. Eta inmoral izateko, justifikatu da ez egoteko, diskriminazio batek norbaiteko justifikazio falta izan behar du. Diskriminazioak ospe txarra daukan termino bada, bai? Baina denok diskriminatzen dugu behin da berriz egunerokotasunan. Eta berez diskriminazio batzuk justifikatuta daudela pentsatzen dugu. Adibidez, nik bezala irakasleak zaretenok, ikasleak behin da berriz diskriminatuko dituzue, eta ikasle batzuei 10 jarriko dizkiezue edo 9, beste batzuei 5 edo 6, beste batzuei 0 edo 1 edo 2, bai? Eta hori diskriminatzea, bai? Baina, pentsatzen duguna da, diskriminazio hori, gutxienez, ebaluazio irizpideetan eta ebaluazio frogetan oinarrituta baldin badago, pentsatu gai dugu, diskriminazio hori justifikatuta dagoela, bai? Baina, inmorala izango litzatekena, seguruenik izango litzateke, ikasle bati 10 bat jartzea, nizertak atsegina delako, edo zure herrikoa delako, edo horrelako arrazoi batean oinarrituz, bai? Beraz, pentsatu behar duguna ze arrazoi bilakatzen duten diskriminazioak justifikatutak eta zeintzuk ez, bai? Eta azkenik, askotan diskriminazioak implikatzen duena da banako bat edo banako batzuk, beste bat edo beste batzuk, baino okerrago tratatzea, bai? Haien interesei garrantzi gutxiago ematea. Eta orduan zergatik da espezismoa diskriminazio inmorala, bai? Edo ez dago justifikatuta. Bueno, arrazoi edo argudio desberdinak eman daitezke, baina nik bi arrazoi nagusi eman nahi dit, bai? Alde batetik, nik esango nuke, inorez litzatekela saritua edo zigortua izan beharko bere kontrolpetik kanpo dauden ezaugarri edo ekintzengatik, bai? Eta orduan pentsatu behar dugu, zer da espezie bateko partaidea izatea, ez? Eta espezie bateko partaidea izatea azkenean genetika, gutxienez espezien definizio genetikoa hartzen baldin badugu, genetika hutsa besterik ez da, bai? Baina gu ez gara gure genetikaren erantzuleak, edo ez dugu kontrolatzen gure genetika, gu ez dugu erabaki ze espezian jaio nahi dugu, bai? Beraz, zentzu horretan, individu bat edo banako bat diskriminatzea bere kontrolpean, bere esku, ez dagoen arrazoi batengatik, injustoa edo inmorala izango litzateke, bai? Arrazoiak edo argudioak ez bazaitu konbentzitzen, beste bat daugat, bai? Espezismoa kritikatzen saiatzeko, eta da, espezismoa onartzen dugula, diskriminazio bezala, interesatzen zaigulako, edo guri mesede egiten digulako, bai? Gizakiak gara, eta orduan ondoren estatzen dugu, ze sorpresa, gizakion interesek lehentasuna eduki behar dutela, bai? Honi psikologian arrazoi bide motibatua deitzen zaio, bai? Interes bat daukagunez, ondorio horretara ailegatzen gara, baina pentsatu dezakegu, bueno, jakingo ez bagenu munduan gizakiak ala animaliak izango ginateken, onartuko genuke espezismoa oinarritzen den mundu bat,
eta seguruenik ukatuko genuke, ez genuke onartuko. Zergatik, ze orduan aukera izango bagenu beste animalia batean enkarnatzeko edo beste animalia bat bezala existitzeko, orduan ez genuke mundu espeziista bat onartuko. Ideia berdina da, ez dakit, hemen gauden gehienak edo guztiak txuriak gara, bai? Baina, eta orduan pentsatu dezakegu, arrazakeria oso ondo dago, bai? Txurien interesek lehentasuna merezi dute, jo que se, beltzen interesekin alderatuta, bai? Edo bestelako pertsona arrazializatuekin alderatuta, interesekin alderatuta. Baina, karo, hori defendatu bezakegu badakigulako zerrazakoak gara, bai? Jakingo ez bagenu, zerrazakoak izango geinateke, onartuko genuke, arrazakerian oinarritzen den mundu bat, seguruenik ez, ezta? Orduan, uste dut, hor atzean dagoen ideia da, espeziismoa, inmorala da, inpartzialtasunaren kontra joaten delako. Bai? Eta inpartzialtasuna balio garrantzitsua da, eta gainera razionaltasunarekin eta koherentziarekin lotutako balio bat. Bai? Ondo, orduan onartu ezagun, konbentzitu edo argudio arrazoi honak eskaini ditu gara, espeziismoa diskriminazio onartezina dela ondorio estatzeko. Bai? Orain, gustatuko litzaidakena, oso ondo, ez ditugu individuak edo banakoak diskriminatu behar espezie partaidetzagatik, baina ikusi dugu antropozentrismo morala defenditzen zutenek arrazoi batzuk ematen zituztela. Gaitasun kognitiboak, harreman bereziak, ez zuten bakarrik espeziea erabiltzen diskriminazioa egiteko. Ondo, orain saiatuko naiz defendatzen, argumentatzen zergatik arrazoi horiek ez duten funtzionatzen. Vale? Horretarako, orkestu nahi duan lehendabiziko argudioa, da interesen argudioa, hemen irudian dokazuen Joel Feinbergek proposatutakoa, bai, argudioa nahiko simplea da, lehenengo premisak esaten du, interesak dituzten gauzek, edo izakiek, eta haiek bakarrik merezi dute kontsiderazio moral zuzena. Bigarren premisak esaten du, animalia askok interesak dituzte, eta beraz ondoro estatzen dena da, animalia askok kontsiderazio moral zuzena, edo nahi baldin baduze oinarrizko eskubideak merezi dituzte, bai. Claro, honek planteatzen duen funtsezko galdera da, eta nola dakigu, bigarren premisa hau, zuzena dela, bai, animalia askok interesak dituztela, edo nola zehazten dugu, edo erabakitzen dugu ze gauzek dituzte interesak, bai. Horretarako, lau irizpide nagusi erabiltzen dira, normalean literaturan, bai, baina irizpideak azaldu baino lehen berriz bideo superlabur bat ikustea gustatuko litzaidak, bai. Audioa ez da bereziki garrantzitsua, berriz, beraz ikusten dugu bideoa, bai, 30 segundu besterik ez dira, eta jarraitzen dugu. Ondo, orduan, animaliak defendatzen ditugunak, azkenean beti landarei buruz hitz egiten amaitzen dugu, bai, hori da gure patua. Baina, bideoan ikusten duguna, da, pertsona bat, edo atxapar bat, bai, landare bat edukitzen, eta orduan landareak ekintza bat edo jokabide bat dauka, bai, eta hostoak gordetzen ditu. Eta orduan, batek planteatu dezake, landare horrek interesak dauzka, galdera, berez, oso galdera interesgarria da, eta zilegizko galdera bat da. Nik esango nuke ezetz, bai? Nik esango nuke landarek ez daukatela interesak, baina animaliek bai dauzkatela interesak. Adibidez, esango nuke, hor, zakarrontzira botata izan den katu horrek, zakarrontzira botata ez izatean interesa daukala, edo sufritzeko ez interesa daukala. Nola llegatu gaitezke horrelako ondorio batera, bai? Balau irizpide nagusia daude, bai? Lehendabizikoa da, testigantzak edo pertzepzioak, zentzu komuna, askotan animaliak edo maskotak eta bar dauzkaten pertsonek, esate gute ez, nik oso garbi daukat, nire txakurrak edo nire katuak sentitzeko gaitasuna daukala, edo sufritzeko eta disfrutatzeko gaitasuna daukala, eta ondorioz, norabait, hori, interes horiek gutxinez dauzkala, bai, zuzenean perzibitzen dut, baina, nik justifikazio hauek
edo justifikazio hauekin kontu zibiliko nintzateke, baina beste 3 irizpide gehitu ditzakegu, bai? Lehendabiziko da anatomia eta fisiologia. Normalean, zantzu sistema zentrala, bai, edo nervio sistema zentrala daukaten animaliek esperientziak positiboak eta negatiboak edukitzeko gaitasuna daukate, eta horrek interesak eskaintzen dizkie, baina gero jokabidea dago baita ere, bai, askotan ikusten dugu izaki batek interesak dituela, edo sentitzeko gaitasuna daukala bere jokabideagatik, jotzen dugunean oiukatzen duelako, edo ies egiten saiatzen delako erasotzen diotenean, eta gero historia evolutiboa dago, bai? Historia evolutiboaren irizpideak esaten duena da, gu edo gizakiok badakigu sufritzeko gaitasuna daukagula, horrek interes batzuk eskaintzen dizkigu, ez sufritzeko interesa, adibidez, bai? Eta ideia edo tesia da, gure historia evolutibotik gertuago dauden animaliek ere seguruenik sentitzeko gaitasuna izango dutela, eta orduan interesak izango dituztela, bai? Horrek implikatzen duena da, errezagoa dela guretzat txinpantzei, adibidez, interesak esleitzea, eta orduan ondorioztatzea txinpantzeek sentitzeko gaitasuna daukatela, eta agian zailagoa izan daitezkela, zer da, olagarroek, bai, sentitzeko gaitasuna daukatela ondorioztatzea, ze olagarroak gure adar evolutibotik duela milioika urte bereizi ziren, baina txinpantzeak bereizi ziren beranduago, ezta? Lau irizpide hauetan oinarrituta, ondorioztatu dezakegu landare horrek ikusi duguna, bai, ukitzen denean ostoak tolestatzen dituela, interesak dituela, sufritzen duela, nolabaiteko esperientziak dituela, esango nuke ez. Zergatik, irizpide bakarra betetzen du, bai, jokabidearen irizpidea. Pentsatu dezakegu landareak sufritzen duela, eta zerbait sentitzen duela, definitibo da zer da sentitzea, por supuesto, baina ukitzen dutenean ostoak tolestatzen ditu, baina ez ditu beste irizpideak betetzen, bai? Ez ditu anatomiaren irizpidea betetzen, eta ez du betetzen ez da ere historia evolutiboaren irizpidea, segu landareetatik duela milioika eta milioika urte bereizi egin, bai? Orduan, uste dut, irizpide hauetan oinarrituz ondorioztatu dezakegula argi eta garbi gizakiok, argi eta garbi animalia asko, animalia ornodun guztia seguruenik, eta ornogabeak diren animalia asko ere interesak dituztela, esperientzia edo sentipen subjetiboak dituztelako, kontzientzia fenomenikoa daukatelako, bai? Hori ondorioztatu dezakegu, baina ondorioztatu dezakegu baita ere nire iritziz landareek ez daukatela inolako sufritzeko gaitasun, bai? Baina, bueno, oker egon naiteke, noski, esan nahiz, hau ez dira euneko ziurtasunarekin bai estatu daitezkeen gauzak, bai? Ondo, eta orduan, gustatuko litzaidake aurrera egiteko hitzaldian eta kritikatzeko gogoratu egiten edo egin nahi dudan orain dela kritikatu gaitasun kognitibo horiek eta harreman berezi horiek, bai? Ondorioztatzeko gizakion interesek lehentasuna merezi dutela. 3 printzipio moral planteatu nahi ditut, Mark Rowlandsek hor irudian daukazuen filosofo gadestarrak proposatzen dituen oinarrizko 3 printzipio moral dira, bai? Lehendabiziko printzipioa da berdintasunaren printzipioa, esaten duena da gizaki guztio kontsiderazio moral berdina merezi dugula, edo gizaki guztien interesek garrantzi berdina merezi dutela, bai? Bigarren printzipioa da merezimenduaren printzipioa, esaten duena da, lehen aipatu dut, inorez litzateke saritua edo zigortua izan beharko haren kontrolpean ez dauden gertakari edo ekintzengatik, printzipioa erabili dut, gogoratzen bali baduzu espezismoa kritikatzeko, bai? Eta, 3. printzipioa garrantziaren printzipioa da, bai? Ezin da ezberdintasun moralik egon, ez badago garrantzitsua den bestelako desberdintasunik. Ondo, asuntoa da, printzipio hauetan oinarrituz, animalien kontsiderazio moral zuzenaren, edo nahi baldin baduzu, animalien oinarrizko eskubideen aldeko argudio potente bat sortu dezakegula, bai? Lehenengo premisan berdintasunaren printzipioa sartu dezakegu, gizaki guztio kontsiderazio moral berdina merezi dugu, bigarren premisan sartu dezakegu garrantziaren printzipioa, desberdintasun moralik ez dago, moralki garrantzitsua den beste desberdintasunik egonezean, eta 3. premisan sartzen dugu gizakien eta animalia askoren artean ez dago moralki garrantzitsua den inolako desberdintasunik, bai? Eta hau hartzen baldin badugu, ondorioztatzen dugu animalia askok gizakiok merezi dugun kontsiderazio moral berdina merezi dutela, bai? Noski, argudio honetan oso eztabaidagarria edo asko eztabaidatzen den premisa, 3. premisa, bai? Gizakien eta animalia askoren artean ez dago moralki garrantzitsua den inolako desberdintasun.
esaten duguna, argudioarekin, ez da gizakien eta animalien artean, desberdintasunik ez dagoela. Denok, ulertzen dugu, edo denok badakigu, gizakien eta gainontzeko animalien artean, desberdintasun batzuk, egon badaudela, bai? Esaten duguna, desberdintasun horiek ez direla moralki garrantzitsuak, diskriminazioak egiteko, bai? Eta ondorioz, gaitasun kognitiboak edo harreman bereziak ez direla oinarri moralak diskriminazioak egiteko. Zergatik ez? Honetarako, edo ulertzeko zergatik ez, jo behar dugu gaurko azkeneko argudioa bai, dela animalien etikan seguruenik ezagunena den argudioa, dela espezieen gain jartzearen argudioa, bai. Literatura normalean deitzen zaio kasu marginalen argudioa, edo bazterretako kasuen argudioa, bai, kasu marginalak deitzen zaien, zer egiten dutena da, gizaki marginalei esango dugu, erreferentzia egin, bai, marginalak zein zentzutan, marginala hitzarekin esan nahi dena da, gizaki horiek adibidez ez dituztela betetzen, gizaki heldu arruntek edo normalek dauzkagun gaitasun kognitiboak, bai? Orduan zentzu honetan gizaki marginalak izango lirateke, haur jaio berri guztiak edo Alzheimerrak jota dauden pertsonak, bai? Pertsona horiek ez dauzkate gizaki heldu arruntek dauzkagun gaitasun kognitibo sofistikatuak eta ondorioz gizaki horiei literaturan batzutan deitzen zaie gizaki marginalak, bai? Eta orduan hoiekin edo hoien artean eta animalien artean analogia bat eginez, bai, ze hori da argudioak egiten duena, kritikatu ditzakegu gaitasun kognitiboei erreferentzia egitea eta harreman bereziei erreferentzia egitea gizakien interesak defenditzeko edo antropozentrismo morala defenditzeko, bai. Orduan, argudioak esaten digu, lehenengo premisa. X da propietate bereizgarria gizakiak eta gainontzeko animaliak bereizten dituena, bai, eta moralki garrantzitsua da. X propietate bereizgarria ez daukaten gizakiak egon badaude, eta orduan bi aukera dauzkagu, bai? Gizaki horiek ez dute merezi animaliek baino kontsiderazio moral handiagorik, edo propietate hori baztertu behar dugu ez da moralki garrantzitsua. Guazen gaitasun kognitiboetara aplikatzea, bai? Inteligentzia bezalako gaitasun batera. Orduan, lehenengo premisak, esate digu, inteligentzia da gizakiak eta animaliak bereizten dituena, bai? Eta inteligentzia da moralki garrantzitsua dena. Horregatik gure interesek lehentasuna merezi dute. Gizakiok animaliak baino inteligenteagoak garelako. Perfecto. Orduan, bigarren premisak esaten digu. Baina haude gizaki batzuk, ez direnak inteligenteak, bai? Ez daukatenak gaitasun kognitibo sofistikatu hoiek. Eta orduan, bi ondorio atera ditzakegu, bai? Atera dezakegu lehen ondorioa da, bai, arrazoia daukazu, baina orduan, inteligenteak ez diren gizaki horiek, gaur egun animaliak bezala tratatu ditzakegu, bai? Eta orduan beraiekin esperimentu zientifikoak egin, horiek elikatzeko erabili, nizer daki, bai? Ez dute garrantzirik. Edo, atera dezakegun, bigarren ondorioa, da, inteligentzia ez dela moralki garrantzitsua, eta ondorioz, ez genituzkela diskriminazioak onartu beharko inteligentzian edo gaitasun kognitibo sofistikatuetan oinarrituz. Hemen galdera garrantzitsu bat da, zergatik lehenengo aukera eta ez bigarren aukera, bai? Nik esango nuke lehenengo aukera lehenetsi behar dugula, berdintasun printzipioa onartzen dugulako, bai? Gizaki guztiok, kontsiderazio moral berdina, merezi dugulako, edo gizaki guztion interesek garrantzi berdina merezi dutelako, bai? Baina badaude autere batzuk literaturan, lehendabiziko aukera hartzen dutenak, eta zilegitzat jotzen dutenak, bai, Raymond Frey edo beste batzuk esan dute, bai, arrazoi osoa daukazue. Baina orduan, horrek esan nahi du, nizertak, Alzheimerra jota dauden gizakiekin, esperimentu zientifikoak egitea oso ondo dagoela, eta ez dagoela inolako problemarik, bai, beraien interesak ez dira beste honak bezain garrantzitsuak. Garrantzitsua da, argudio hau, ulertzea, argudio hau luzatzen dela harreman berezietara, baita ere, bai? Esaten dugunean ez, eske gizakio gure artean simpatia harreman bereziak dauzkagu, bai, animaliekin ez dauzkagunak, hori ez da egia, ze badaude gizaki batzuk, edo gizaki batzukekiko ez daukagu inolako simpatia edo empatia harreman hori, bai? Eta orduan, beti daude gizaki batzuk bazterretako kasu hauek direnak, bai? Ondo, orduan, konbentzitu edo argudio honak eskaini balin baditut ideia hauek guztiak defendatzeko, zeintzuk dira honen guztiaren implikazio praktiko, bai? Honen guztiaren implikazio praktikoak, edo zeintzuk dira espezismoa baztertzearen implikazio praktikoak, lau atera ditut, jaiago izan zitezke, bai? Baina lehendabizikoa da, espezismoa defendatzen duten teoria etikoak eta politikoak, ni
filosofiaren munduan mugitzen naiz, bai? Etika eta politikaren munduan, baina orduan teoria etiko eta politiko espezista guztiak okerrak izan behar dira. Ez dira onargarriak, bai? Beraz, hori guztiak baztertu beharko genituzke. Horrek implikatzen du, teoria etiko eta politiko asko baztertu beharko genituzke, bai? Ze asko espezistak dira edo antropozentristak dira. Bigarren implikazioa, bueno, horrek implikatzen du animaliak produktuak edo zerbitzuak lortzeko esplotatzea edo erabiltzea inmorala dela. Bai? Eta ondorioz, barazki jaleak edo veganoak bilakatzeko bete behar morala daukagula. Hirugarren implikazioa izango litzateke, animaliekin esperimentu zientifikoak egitea inmorala dela, eta orduan esperimentu horiek murriztu edo ezabatu, debekatu beharko liratekela. Eta azkenekoa, eta hau igual txundigarria da batzuentzat, baina ondorioztatu beharko genuke naturan bizi diren animaliak, naturan biziren eta sufritzen duten animaliak laguntzeko bete behar morala daukagula. Bai? Hau lertzeko, hau zentzuduna da, espezismoa baztertzen baldin badugu, ze pentsatu hori dugu adibidez nizar dakit. Ondamendi naturalak daudenean gizakiak laguntzeko bete behar morala daukagula, baina orduan gizakiak laguntzeko bete behar morala baldin badaukagu ondamendi naturaletan, animaliak laguntzeko bete behar morala izango beharko genuke baita ere, antiespezistak baldin bagana. Bai? Honetan ez dute asko sakonduko hitzaldian, baina interesatzen baldin bazaizue gaia, galdetu ezakezue honen inguruan, por supuesto, ze berez nik esango nuke arrazoi onak dauzkagula ondorioztatzeko naturan bizi diren animalia askok asko sufritzen dutela, bai? Eta ondorioz laguntza asko merezi dutela. Baina, bueno, ez dute honetan sakonduko, baina komentatu ezakegu momentu batean, nahi baldin baduzu. Eta orduan, hitzaldiarekin bukatzeko, bai? Zentzuk dira, hitzaldiaren ondorio edo laburpen etxera eramateko ideia nagusiak. Lehendabizikoa izango litzateke antropozentrismo morala justifikaziorik ez duen ikuspegia dela. Bai? Eta ondorioz antropozentrismo morala baztertu beharko genukela gizakion interesak ez dira gainontzeko animalien interesak baino garrantzitsuagoak. Bigarren ondorioa izango litzateke, gizaki guztiok kontsiderazio moral berdina merezi dugula onartzen baldin badugu, bai? Espezismoa inmorala dela, diskriminazio onartezina delako, inpartzialtasunaren kontra doalako, ez daukadalako oinarri sendorik, eta ondorioz, sentitzeko gaitasuna edo kontzientzia fenomenikoa daukaten izaki guztiek, kontsiderazio moral berdina merezi dugula, bai? Beste ondorioa edo implikazioa izango litzateke barazki jaleak edo veganoak bilakatzeko bete behar morala daukagula, edo horretara jotzeko joera izan beharko genukela, animaliekin egiten ditugun esperimentu zientifikoak murrizten joan beharko ginatekela, hoiekin guztiz amaitu arte, naturan bizi diren animaliak eta sufritzen duten animaliak laguntzeko bete behar morala daukagula, eta gero, agian maila aktivista batean, gure gizarteetan espezismoaren aurka borrokatzeko bete behar moral edo politikoa daukagula, eta ni mundillo akademikoan mugitzen naizela, bai? Ondorioztatu dezakeguna da, auzi hauek guztiak ikertzen dituzten artikuluak, liburuak, kongresuak, ikerketa taldeak, ikerketa proiektuak eta bultzatzeko bete behar morala daukagula. Horregatik, bukatu nahi dut berriz ere zoriontzen kongresuaren antolaketa taldeari horrelako kongresu bikainak antolatzeagatik, garrantzitsuak direlako espezismoaren kontra borrokatzeko. Hemen dauzkazue hitzaldirako erabili dituan erreferentziak, bale? Ideietan pixka bat sakondu nahi baldin baduzue, joan zaitezkete duela ja urte desente, jakin aldizkarian publikatu nuen euskaraz artikulotxo hori, eta horretan hitzaldi honetan defendatu edo aurkeztu dituan ideiak aurkitu ditzakezue, eta modu askoz sakonago batean, duela urte terdi edo horrela, Plaza Ibaldez argitaletxean publikatu nuen Poder Animal, Capacidades y Derechos de los Animales liburuan, askoz modu sakonago eta seguruenik ordenatuago batean aurkituko dituzu hitzaldi honetako ideiak. Esker mila hemen zaudeten guztioi arretagatik eta interesagatik, eta etxean zaudeten guztioi baita ere. Noski hor daukazue nire e-posta helbidea, edo zer behar baldin baduzue, edo galderak badituzue idatzi nazakezue lasai asko, eta noski orain edozein kritika, komentario, galdera, ongi etorria baino asko zailago izango da, esker mila guztioi. Eskerrik asko Mikel zure hitzaldiagatik, gainera oso ona, oso ongi azalduta eta uste dut kongresua irekitzeko
gai oso aproposa izan dela. Orain, minutu batzuk daude galderak egiteko edo iradokizunak iruzkinak egiteko, orduan norbaitek nahi badu hitza hartu dezake. Estoy diciendo que ahora tenemos unos minutos para hacer preguntas, comentarios, reflexiones, si alguien quiere tomar la palabra. Vale, pues entonces aprovecho para preguntarte, Miquel, no tanto en relación con la conferencia en concreto, sino más bien porque a mí me llama la atención que, yo conozco un poco tu trayectoria y sé que has hecho el doctorado en la UPV, ahora eres profesor en la UPV, pero ¿cómo ha sido tu trayectoria personal siendo alguien que se centra en el antiespecismo en el mundo académico sin apenas, me imagino, apoyos o redes? Bai, esker mila galderagatik, noski. Egia esan nire ibilbide nahiko arraroa. Berez, nik egin nuen doktorego tesia diru laguntzari gabe. Bai, orduan, nik mundu akademikotik neurri batean nahiko aztertuta bizi izan naiz beti, baina ni ailegatu nintzen antiespezismoaren mundura, esan dezagun intelektual hutxagatik, bai? Badago jendea bidea egiten duena antiespezismoaren militantziatik mundu akademikora, bai? Baina nire bidea izan zen pizka bat alberantzizkoa, ez? Edo niri ideia interesgarria iruditu zitzaidan, edo txundigarria iruditu zitzaidan, eta orduan horretan murgildu nintzen. A ber, berez, nik, apuntatu nintzenean doktoretzara, ikerketa lantxo txiki bat egin behar nuen, bai, berez doktorego tesiarekin hasi baino lehen, eta ez nekien zeri buruz egin, aukera ezberdinak neuzkan. Eta orduan irakurri nuen Liberazione Animal, eta flipatu nuen. Baina flipatu nuen, txunditu da gelditu nintzen, esaten tipo hau erotuta dago. Esaten du, gizakion interesak, edo interesasko ez dire, gutxienez ez direla animalen interesak baino garrantzitsuagoak, ez? Hau ezin da zuzena izan. Nire inguruan mundu guztia, beti irakatsi didatena eta nire inguruan mundu guztiak pentsatzen zuena justo kontrakoa zen, bai? Eta orduan nik esaten duen, tipo honek ezin du arrazoia izan. Baina, bere argudioak onak ziren. Horregatik esan filosofoak igual batzutan garrantzi handia ematen diogu, ez? Koherentziari edo argudioak onak izateari, eta esaten duen, baina tipo honek, eta hori esan, egingo dut lan bat eta tesi bat, Peter Singerez kritikatzeko eta esateko antiespezismoaren asuntoak ez daukala inolako zentzurik. Baina gertatzen dela, azkenan ez nituen argudioek aurkitu eta beste... eta ben nago, ez? Ben nago gaur. Baina nire bilbidea izan da hori, pixka bat arraroa zentzu horretan, egin duen tesia diru laguntzari gabe, eta orduan negoen unibertsitatetik, oso aztertutan negoen nire etxean tesia egiten, liburuak irakurtzen horrela, baina ez nintzen ia existitzen, bai, unibertsitatearen zat. Eta gero llegatu nintzen, kuriositate, esan ezagun, intelektualagatik, eta ez nekielako zeri buruz egin lan akademiko bat, eta interesgarria iruditu zitzaian. Baina interesgarria dena da, liburua edo Liberazione Animal irakurri nuenean, esan, hau erokeria bada, bai? Baina, argudioak potenteak dira, bai? Orduan, ibilbide hori, uste dut, ez da ibilbide arrunta mundu akademikoa, ezagun. Kurioso, uste dut, inoiz ez duela ezagutu olako kasu bat. Astean antiespezismoak kritikatzen eta gero konbentzitzea, ez nuen egin zentzun. Bale, ez badago beste galderarik. Vale. Eskerrik asko. Esaten nuen irakasle bezala sartzen baduzu pizka bat ikasleekin perspektiba antiespezista ala ez zara sartzen horretan. Vale, esker bila galderagatik. Berez, galdera oso interesgarria. Erantzun laburra da, ez. Erantzun, orain ematen dizut erantzun luzea, bai? Ni nire ikaslei, beraiek kontatuko dizute, txapa desente ematen diet animalien asuntoarekin, bai, eta orduan beti askotan aukeratzen ditut
ikasleak pentsarazteko, ez dakit, esperimentu mentalak, lotutak antiespezismoarekin, edo lako gauzak, baina berez, txertatuta kurrikulumean, esan dezagun, modu, ez dakit nola esan, ofizial batean, ez. Claro, kontutan izan behar da, nik filosofia saileko irakaslea naiz, baina maten dituan irakasgaien artean, dagoen izatak filosofia eta gizarte langintza, edo ideia filosofikoen historia horrelako irakasgaiak dira, bai, tarduan batzutan zaila da, baina gogoeta interesgarria eta egin beharko genukena da ikuspegi antiespezista bat irakasgaietan sartzeko, baina zaila da kurrikulumean aldaketak egitea, ere nik ez dudalako erabakitzen zer den irakasten dena, bai, adibidez, filosofia eta gizarte langintza. Ez daukat horrela esan dezagun txertatuta edo ez dut kriston lan egin kurrikulumean txertatzeko, baina klasiko egunerokotasunean desente hitz egiten diet ikaslei, batez ere askotan ikasleak zirikatzeko, ez dakit, gizarte langintzan, zentzu nahen bezala, oso kezkatuta daude diskriminazioarekin, adibidez, eta arrazakeriarekin, sexismoarekin, pobreziarekin, eta bai. Baina orduan, gizarte langintzako ikasle gehienak espezistak dira, noski, bai, orduan nik beraiek pentsarazteko, edo askotan, zuk diskriminazioa, eta zergatik dago gaizki diskriminazioa, eta sartzen ez batzutan saiatzen edo zirikatzen beraiek ere pentsarazteko, baina, zu hamburguesak jate dituzu, eta oso ondo iruditzen zaizu, zergatik iruditzen zaizu arrazakeria ere, ezin dugula defendatu, orduan, ez daukat sartuta, txertatuta, modu ofizial batean, baina klasiko egunerokotasunean saiatzen naiz adibideak sartzen. Baina saiatzen naiz, ez da ere adibide edo esfortzu superkonstiente bat egin dudala korretarako, baizik azkenean batez ere animalien etikari buruz dakit, eta orduan gauza egiten. Baina garrantzitsua da galdera. Beste galderarik? Bestela orain egingo dugu pausa bat kafe hartzeko, eta gero 11 eta 4 jarraituko dugu lehenengo panelarekin. Bale, mila esker.